Se liberaos armados sin nomen Domini, vamos a cantar un canta para divertir. Se liberaos armados sin nomen Domini, vamos a cantar un canta para divertir. Iandures gerasti shalki uneti, eta edaranu aduruzune koti. Shalom mes chers amis, trincada que es bombi. Eta dezagun kanta kantare, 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 eta dezagun kantare. Shalom mes chers amis. Demonios nuestro pesova egin duen bertan. Albai keruben zara, demonioak demonios nuestro pesova egin duen bertan. Demonioak demonios abitzen, gorputzaren buelta, demonioak sasoi saskaten, demonioetan. Demonioak demonios abitzen, gorputzaren buelta, demonioak sasoi saskaten, demonioetan. Ez da filosofori, ez teologori, ez da filosofori, ez teologori. Arduari neuria, arduko dioni, gizon handiak ere ikusi ditunik, bere moskora ezin disimulatori. Shalom mes chers amis, shalom mes chers amis. Eta dezagun kanta kantare, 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 eta dezagun kantare. Shalom mes chers amis, shalom mes chers